baldin guztiak aurrera eramateko eta konponketarako behar diren laguntzak bideratzen. Hau dela eta ikasturte honetan, ere darraigu Estolz organoaren aldeko kontzeptuak egiten. Gaurkoan, Jose Miguel Lasurain eta neu abituko gara Estolz organoaren aldeko kontzeptua eskaintzen. Eta bihotz bihotz ez, Lasu, zure lankidetza oparoagatik gure azikarrik beroen aprendio egin dizugu duzen. Muchas gracias, Lasu, todo corazón por tu gran desinteresada colaboración. Gaurko egitaragoaz hasiko gara. Elezi guztiak Tomas Garbizu zabalikiak ikantziak ditu. Tomas Garbizu, 1900-an hil zen Lezon, eta 1900-an hil zen. Televizian, mota askotako ohore eta zeriak jaso zituen. Kompositorea, organista, Espainiako musika sari nazionala bost bat izan zituen, Lezoko zenen kultura eta bere inguruan banko egitaroakoa, bai txistu eta bai organoko piezak eskiniz. Lengua zaziko gara, bere izenburuan Donostia. Txistu, ahotza eta organorako, edo pianorako, zegoen idatzia Lezos. Gaurkoz, intzuko duzuena da, txistu eta organoaren kontu. Urteagat, oso ere izolak eta beste musikari asko, egin izan duten antzera, Tomasek, Donostiari eta bere ederrari, musiken bitartez egitako menaldia dugu obra hau. Hasiera batetan, organo eta otzaritzat sortu izana, eta ondelako kontu eta gertatzen bidenez, tebora igar ondoren eta beste azken begira bat eman eta gero, txistuarekin laguntza ezartzea erabaki zuen. Honi buruz anedota txiki bat konta daiteke. San Sebastián eta Gomitzela eta Donostiako txistulari udal taldeak egin berezi hau nolabait ospatzeko kontzertu berezi eskaini zuen, bertako doinu ezagunez osatuta. Donostiari eskainitako obren artea, Garbizurena aurkitzen zen eta noski, bai bera entzulen artean, azkenean bere zantzera. Entzun dituen obren artean, berea, ederrena, gainontzeko guztiak oso mozan tankerakoak zirelako. Kontrapunto ederra baina, harmonizazioan ez zegoen euskal gutxori. Honetan bai, inabaritzen zela, berea. Thank you.
bigarrena biribilketa osatuz dantza. Thank you.
Bakantzularian entzungo dugun lehen euskal txutea hasiko dugu orain. Txistua aurrerako zuzatu. Txistua eta pianoa bildu dituen aurreneko horren artean bildoitezko euskal txutea osatzen dutenek. Hasiera batetan, fa sostenimoko txistuerako sortu zuzioen kantu maixuak. Bai fa soileko ezagutzen dezuelako edo sortu dezuelako. Non bai balioten urte haietan bizieroa antzuenak, erabi izan zuela, dena den, orain argitaratzen dena erabakatzen dut zuela faso ireko txizurako zuzendutako bertzea dugu. Baina nola eta zakatik sortu gora urtu mazak. Polentzi ezagaren enkarku bat betetzea gatik bizka bat grabatu behar dugu izuen bai zen. Laguntza pianistiko bat ezagatu zidan berak jarritako akorde batzuen gainean. Obra guztia bere guztiona berritu eta datu nuen. Oso kortez zautarteako duen dira, amazazpigarren mendekoak gutxi gora bera. Edonork ikusi dezake harmonizatzeko helau oso gozatu zainin tankerako dela. Ulertu behar dugu, tamboliteroek doinu hauek dutzen bari zituztela. Jautxoen etxeretatik aleatzen den zirako dela. Horregatik, harmonizazio horren beharra. Azkenean ez zen grabazioen izan, eta horrak zarautzeko Santa Maria Barrealeko listean estrenatu ziren Mariko Losaet eta Javier Hernández Arzolaren eskutik. 1918. Thank you.
adieratzen dut 1950 urtean idatzia. Bigarna txamandarria eta bukaerakoa isi-bisi. Hirurak zuzenduta Marikolo Sáenz. Marikolo Sáenz San Tomas Zapizuren ikasle. Gaur egun San Vicenteko, Donostiako San Vicenteko organo